Txirritazaleak egunon, espazioa zizelkatu zuen izan paperez, betoiez, harriz, alzairuz, burdinez. Txilida noski. Hirurogeita hemezortzi urtekin zendu zena, baina aurten 2024ean handizki ospatzen da bere jaiotzearen 100. urte burua. Horregaitikan hemen gaude Hernanin. Txilidak amestu, asmatu eta sortu zuen lekuan. Txilida lekuan alegia. Txilida mende bat zuen gaurko saioa. Zizelkaduren parkeari begira, erdi irekiriko ateen bitartez, negu arratsalde bukaeran, bi bisitari ustekabean ikusten ditugu. Mementu bakan eta privilegiatu ezen bere obrakigatua, ahuldua misterio gehiegi zilatua, Txilida, zalaparta mediatikotikat gelditzen baita. Eskapatze horren lekuko isilak izan dira. Agertze itzalkor hartarik, izen pedura gelditzen da atz gisa. Eta Txilidaren obra izugarria. Txilida lekun publikoari eskainia, Hernaniko toki liluragarrian, 2000 urtean idekie. Más todos los años salen. ¿Ves? Txilida familia handiaren biloba batekin gaude, Mikelekin, Milesker gurekin bat eginik, eta egunon hemen hartzen gaituzu, hobe konprendi dezagun, zer den leku hori zure aitonak nahi izan zuena. Berak erraiten zuenez, ibiltzen alginiela, eskulturen artian, oian batean bagina bezala, zuaitzen artian, ibiliko bagina bezala. Hau da beraz, tokia, lekua. Hala da, hemen etortzen zarenean Txilida lekura, nik uste dut momentutxo batean ja ulertzen duzu zenolako bai pertsona zan aitona, eta ere bai ze naizun, ez, bere lekuan, hau Txilida leku, bere lekua dan honetan. Orduan, zuaitz bat ikusten duzu eta ikutzen duzu, ez? Bere eskultura bat ikusten duzu eta ere bai ikutzen duzu, usaintzen duzu. Orain aizetxo hau nolabait hemen sentitzen duzu. Eta bai hau leku aproposa da bere filosofi hori mantentzeko eta bizirik irauteko legatu hori eta denok gureganatzeko bere lana eta natura zenolako garrantzia duen ere bai guregan. Begiratzen dezunean hemen daude sekulako eskultura handiak, ez? Hemen argiaren bila, Buscando la luz adibidez, 8 metroko eskultura, edo hango jandakagun beste bat lotura 32, dala 5 metroko eskultura bat, eta hori ikusten duzu zein dan gure pertsona gizakion eskala, nolabait. Zergatekan begiratzen dituzu eta ikusten duzu nun ikutzen ditun jendea. Hartzen du briotxo poli-poli bat bezala, uzten dugu, ez dakit gure esentzia nolabait, markatzen ditugu, eta lanak ere bai, nola jendeak ikutzen ditu, oraindik gehiago esaten digute. Baina eskulturaiek ez gaituzte sekulan zapaltzen, babes lekuak izaten aldira. Bere eskulturak, hor daude, bitartean eta erakusten digute esaten duzun bezala babeslekuak direla eta naturak beti hain garrantzizkoa dela. Haizearen horrazia dago, bai natura eta bai hiriaren edo gizakiaren artean. Hor dago hor gakoa, hor dago haizearen horrazia, haizea, natura, horrazia, tresna, gizakiok egindako tresna eta biak bat egiten duten lekua da. Lekua aproposa hor esan bezala, dazkauna nolatu indartsuak eta hor egoteko.
plazer dut orain Luisekin izatea, egunon beti arrakastatsua da, Txilida lekua, berak nahi zuen tokia, eta nola esplika daiteke beraz, bai alde batetik atxikimendua Txiladerekiko, baina baita ere bere lekuarekiko. Mi padre siempre creyó que para, de alguna manera, entender su forma de trabajar, su forma de ser, sus obras en contacto con su lugar, con su sitio donde habían nacido, era importante para él. Si pensamos en la escultura es algo que se relaciona con su entorno. Muy diferente a la pintura, que necesitas una pared amplia y limpia para poner un cuadro y todo su universo está ahí. Una escultura está relacionándose con el entorno, entonces, de alguna manera, para él creía que este era el sitio perfecto. A partir de ahí, pues se fue enamorando de este lugar, de este caserío y de todo esto. Y así fue surgiendo, de una manera muy natural. Era algo que iba muy poco a poco, nunca había grandes cambios, nunca pasaba nada muy grande, pero cada vez iba hacia algo que no sabíamos qué era. Ni él quería saberlo, mi padre nunca fue una persona planificadora, esto lo hago porque quiero hacer esto, no. Esto lo hago porque lo necesito hacer. Luego ya veremos. Calder, Mur, orain beste lagun Brancusi, besteak beste ere bai, gogoan ditut Tapies nola zez, hemen ere daude bere lagun guztiak. Pues sí, de alguna manera ellos siempre han estado presentes en su mente, en su trabajo, esas relaciones, pero sobre todo que de alguna manera yo siempre he creído que la relación de mi padre con los artistas con los que trabajó en la Fundación Mike y con M, era una relación en la cual cada uno trabajaba en lo suyo, pero luego sus ideas se entremezclaban entre todos. Yo recuerdo la gran amistad que tuvo con Miró, y una obra de Miró y una de mi padre no tienen nada que ver. O la amistad con Calder, o con Chagall, o con... A Brancusi le conoció en París, que le hizo una emoción tremenda, sobre todo por su forma de ser, su forma de pensar y de trabajar, y su unión a su tierra y cómo se fue. Yo creo que al final cada uno le aportaba algo. Entonces yo creo que al final este lugar, aunque sea el suyo, pero sí es un lugar de acoger también a los demás. Kritika frankistak ez zuen Txilida ulertzen, arte ofiziala bulkatzen baitzuen. Baina orduko galeristak Txilidaz interesatzen dira, Mac bezala. Il a dit qu'il était très intéressé par les choses qu'il avait vues, qu'il voulait avoir un rendez-vous. Nous sommes allés à Paris et il a proposé de rentrer à la galerie. Eduardo était, moi aussi, ébloui parce que celui qui appartenait à la galerie Mac en ce moment, c'était Braque, Chagall, Giacometti. Entzun ikusi dugu zure amazenak erranikoa. Berrikitan, telebista espainolean oso hitz unkigarriak izan dituzu amari buruz esanaz. Noski, aurten da nire aitaren jaiotzearen mendeurrena, baina mendeurrena amarena da ere bai. Es que indudablemente, o sea, mi padre y mi madre se conocieron con 15, 14 años. Y desde siempre tuvo a mi madre al lado y mi madre era la que le ayudó a estar, como solía decir a veces, conectado con el planeta Tierra, porque si no mi padre estaba a sus cosas. O sea, mi madre era esa conexión con el mundo normal. El mundo en el que hay que hacer las cosas como se hace. Mi padre nunca tuvo un teléfono, una tarjeta de crédito, no sabía ni lo que eran esas cosas, porque no le interesaban nada. Lo que le interesaba de verdad era su trabajo. Le interesaba leer a los filósofos, a los poetas, escuchar música, centrarse en su trabajo. Pero me acuerdo que muchas veces mi padre, por ejemplo, no sabía ni si estabas estudiando en un sitio, en otro, ni qué hacías, pero lo único que le interesaba era saber si eras feliz con lo que estabas haciendo.
Segitzen dugu noski beti Txilida lekun, aldiuntan nausikarekin, mil esker gurekin bat eginik. Beti izan da borroka bat edo igual elkarrizketa bat, borroka bat baino, Xuri eta beltzaren artean, hutsgune eta beteguneen artean Txilidaren obran berak jotzen baitzuen bere burua, hutsaren arkitektotzat. Esplika iguzu, Otoi. Hasi zen ikasketak, arkitektura ikasketak, baina ez zituen bukatu. Berak esaten zuen beti, arkitekturak eskatzen zituela galderak edo erantzunak gauzak egin baino lehen, erantzunak behar zituen, baina berak bere buruan galdera asko zituen eta erantzunik ez. Orduan utzi zion ikasteari, arkitektura ikasteari. Eskerrak. Eta hori da, eta hasi zen ezezagunarekin lan egiten. Eta ezezaguna zer da, hutsunea, espazioa, eta noski esaten zuen hutsunearen arkitektua zela, bere artean edo bere obran beti dialektika bat dago, elkarrizketa bat, hutsunea eta materiaren artean. Obra asko daukate hori, harreman hori arkitekturarekin, adibidez egin zituen sai bat deitzen dela etxeak, ez? Juan Sebastian Bajen omenezko etxe bat, edo Joko Saiaren etxea. Gernikan aitaren etxea, ez da? Gure aitaren etxean hori da, Gernikan, ez? Azkenean da guztion etxean, aitaren etxea, eta irekitzen digu leiho bat. Beti zabaltzen digu espazioak gu sartzeko edo gure begirada ere bideratzeko, ez? Eta ikusteko, ikusten ez duguna normalean, ez? Gaston Bachelard, filosofoak esaten zuen, arotza zela, idutzen zait oso omenaldi polita dela, ez da? Gaston Bachelardek idatzi zuen oso testu zoragarri bat, bere lehenengo erakusketarentzat. Txilidak egin zuen bere lehenengo erakusketa Maet Galerian 1956an, eta Bachelardek berehala ikusi zuen, azkenean, espazioaren errementaria, berak idatzi zuen Le Cosmos du Fer, burdinaren kosmosa. Esan dezakegu ere, bere eskultura oso musikala dela ere, bai. Isiltasunek gabe, ez dago musikarik, eta berdin, ez dago eskulturarik, espaziorik gabe. Orduan, hor ikusten da, eta erabili dezakegu ere, bai, hainbat hitzak bere obrari buruz, erabiltzen dugula ere musikari buruz hitz egiteko, variazioak, edo seriazioak, edo erritmoa, daukagu adibidez Txilidalekun, de musika, eskultura, eta hori da omenaldi polit bat musikari, eta hainbat omenaldi egin zizkiola Baji, bere konposatzaile kutxunena edo izan zena.
Luis, batzen gira hemen Txillida lekun, hain zuzen aipatzeko nola Txillida leku beti badagoen, zuei esker, Txillida Belzuntze Fundazioari esker, zenien presidenta zaren zu, eta baita ere Suizako galeria bati esker. Hori guztian berrezkoa izan da Txillida leku mantentzeko. Es muy diferente trabajar con una sucesión de un artista que trabajar con un artista. El artista es una persona que está produciendo, que está haciendo cosas, que está trabajando. Al final lo que a nosotros nos queda es un legado y nos queda una responsabilidad. Y esa responsabilidad es conseguir que ese legado continúe y que esté. Y ese legado lo vemos aquí. Y conseguir que esto se mantenga en el tiempo, se cuide, se tenga en las condiciones necesarias. Pues finalmente encontrar una galería, como ha sido el caso de Hauser & Wirth, que ha sido algo que desde que empezamos a trabajar con ellos en 2017 es muy importante, porque primero te da una cierta tranquilidad familiar a la hora de trabajar y a la vez ves que la galería es la que está trabajando para que las cosas funcionen. Difícil mantener un lugar así. Aita aipatzekotan ere bai, zenolako aita zen Txillida. Como hijo, pues siempre te intentaba hacer aprender. No te preguntaba a ver si sabías o no, pero sí que intentases aprender de la vida, de lo que querías hacer. Muchas veces te decía, mira Luis, lo difícil que es hacer bien lo que más te gusta en esta vida. Y ahora imagínate hacer bien lo que no te gusta. Pues al final tú tienes que marcar unos objetivos en la vida. Entonces yo creo que él en ese sentido era un padre maravilloso, pero sí que estuvieses cerca, que tener a la familia al lado, trabajar en el jardín de casa. Para nosotros nuestro patio de juego era el jardín, y las esculturas pues era donde te metías por aquí o salías por ahí, y los nietos igual. Te quiero decir que era una persona en ese sentido, los dos, porque también mi madre en eso tenía una importancia muy grande, porque siempre quiso mantener ese núcleo familiar. Ellos se solían reír porque decían, es que nuestros amigos artistas tienen 1 o ningún hijo, y ellos tenían 8. Pues imagínate la diferencia de no tener 1 o ninguno a tener 8 hijos, merodeando alrededor de ellos. Y mi madre, más que 8, tenía 9, porque mi padre era uno más de la familia al que tenía que cuidar también. Luisekin egin bezalaxe, aipatu nahi nuke Txillida intimoagoa. Zenolako aitona zen, nola sartu zinen zu ume txikia izan da, bere unibertsuan, gakoak giltzak bideak ematen Bueno, aitona, zitzizun? bai, oso familia handia gea, 8 seme-alaba eduki zituzten aitona amonak, eta gu 27 lengusu gera, imaginatu, nolakoak ziren gabonak, oso divertigarriak, eta hemen adibidez, igandero aitona amonen etxean bazkaltzen genuen. Aitona izanean ni 20 urte nezkan, orduan denbora izan nun berarekin ondo aprobetxatzeko aitona nolabait, eta esan bezala, umeak asko gustatzen zitzezkion, orduan bai jolastea, beti zan nolabait, berarekin jolastea, zan oso divertigarria zan, zeren beti beraz sortzen zizkizun galderak nolabait. Zan oso provokatzailea nolabait, ez? Ez zizkizun erantzunak ematen, baizik eta bultzatzen zizun pixka bat deskubritzea, ausartzea, edukitzea ausardia hori, gauzak ez bakarrikan begiratzeko, baizik eta ondo ikusteko. Eta, ezakit, gogoratzen dut adibidez, beste lengusu batekin, jonekin, adin berekoak garela, beti egiten zituen berak eskultura handiak egin baino lehen, eskultura txikigoak egiten zituen, aromak deitzen zituen. Ados. Esaten zuen ni, Usaintzeko. aroma bat, usain bat jarraitzen dut, artelanara, eskultura iritsi arte, ez? Eta gogoratzen dut egun batean egin zuen, bere eskultura bat dago Trierren, Alemanin, deitzen dela askatasunaren kaiola, eta dago europear legeak egiten diren lekuan, plaza horretan.
Eta eskultura, bera, eman zigun kobratzen duzan baloi bat bezala, ez? Gu, noski, baloi bat ikusten genuen, eta utzi zigun, Jon Mikel, etorri honea, ze izen jarriko zeniokete eskultura honi, eta gu hartzen genuen, ja ikuste duzu, jolasten eskulturakin etxean, ikusten genuen bueltaka, ezakit hau da errealeko baloia, ezakize, denbora asko usten zigun. Baina gero ja, nun denbora eman zigun hartzen gintuen, eta bueno, hau, askatasunaren kaiola, kabia deitu dut eskultura hau, zeren legeak nolabait, kabiak dira, kaiolak dira nolabait, baina dira askatasuna ematen diguten kaiolak. Eta hor zerbait zegoen, no? Adibidez, eta, bueno, halakoa zan Aitona, oso pertsona familiarloan oso eroso sentitzen zana, eta denok nolabait batzen gintuna ere bai. Bai Aitona eta bai Amona, biak oso garrantzitsua nik uste dut dala guretzat, famili bezala, hain erreferentzi ederra edukitzea. Proposatzen dizut beratz, Mikel, ikus dezagun garaian, uste dut 1976an, Saint Paul de Vincennes, MAG fundazioan, Txilidak izan elkarrizketa umeko eskor bat zurekin. Zinez, bete-betean gaude, zuk adiatzen dikuzun. Oso, no. Guazen ikustea. Tu vois, venez ici parce que vous verrez, tu vois comment ça a marqué, tu vois. Tu vois, là, tout ça. Oui, Hein? oui. Ah oui, c'est imprimé dessus. Pourquoi vous mettez une grande feuille? Ah, parce que moi, je t'ai dit avant que j'étais très intéressé par tout ce qui se passe entre le blanc et la partie gravée. Alors, toute cette forme blanche que tu as là, qui continue là-bas, et elle joue avec la partie gravée. Le premier jour, est-ce que ça a été difficile pour vous? Le premier jour que je fais la gravure, non, ça a été passionnant parce que je ne savais rien. Et justement, je crois que les artistes, nous devons faire ce que nous ne savons pas faire. Au contraire, qu'un technicien qui doit savoir faire ce qu'il doit faire pour être un bon technicien, un artiste, il ne doit pas savoir beaucoup d'avance. Il doit découvrir les choses à fur et à mesure qu'il le fait. C'est pourquoi faire le lait très blanc? C'est une bonne question. Et pourquoi c'est très blanc? C'est pas pour lui-même que je fais ces traits blancs. C'est pour faire cette autre forme-là qui est la conséquence du trait blanc. Tu vois? Est-ce que vous êtes capable de reconnaître deux sculptures de moi qui sont dans ce jardin? Oui, monsieur. Parce si vous pensez à ce que vous avez vu dans l'atelier de gravure, aux formes, peut-être vous allez reconnaître ici. Alors, moi je dis Bon, celle-là, alors, dites- celle-là au bout, là-bas, l'avant-hier. alors c'est formidable, ils ont reconnu, tout le monde a C'est les reconnu. formes carrées un peu. Et pourquoi vous avez reconnu? Celle-là, on la reconnaît très bien, on l'a vu sous salaire. Oui, Ouais. voilà. Et celle-là, elle est un peu carrée. Oui. Elle est plutôt carrée aussi. Oui. Oui. Aurrak badirudi, sartzen direla aixe, errez, Txilidaren munduan. Beraz, zan hor handi bat ere, ez? Eta edo aurren begirada ez zuen galdu. Ez? Eta hori da behar dena, ez? Artista bat izateko, ez? Eta beti galderak egiten, ze aurrek egiten dituzte, ez? Galdera asko, ez? Nahi dute jakin nola funtzionatzen duen mundua. Txilidak esaten zuen, ez zuela sinisten, artea irakatsi zetakenik. Artea bai ikasten da, baina ezin da irakatsi. Orduan, nola egiten dezun horrekin, ez? Saiatzen gera egiten, esperientziaren bitartez, zentzumenen bitartez, ez? Hemen eskulturak bizitu daitezke, sartu gaitezke espazioetan, ukitu ere bai, ez? Eta sentitu, ez? Ehundurak, edo ez dakit, eskultura bat entzun, ez? Eta zer esaten digun, eta imaginatu zer esango digun, eta elkarrizketak sortu, ez? Programazioan eta beti saiatzen gera, edo jolasaren bitartez egiten ere bai, ez? Adibidez, begiak itxita, ikutu eta zer sentitzen duzun, ez? Azkenean artea da emozioa ere bai, ez? Eta arteak berak sortarazten dizkigu emozioak eta bai. Mil esker benetan nausika, zuri esker zuei. eta Luisi esker, Mikeli esker, uste dut hobe ulertu dugula, nik askotan pentsatu du Jainkoen eta Jainkosen sekretuak deskubritu zituen Txilidari buruz eta bere obrari buruz bide bat egin dugula hobe ulertzeko eta senditzeko. Horrela amaitzen da beraz adiskideak gure garko saioa. Laster bat eginen dugulakoan nago noskian artean ongi bizi,
izan untza jo.